Bueno, hau da, iruan ipinen eban bigarren ariketa, hau da, buruketa, bale? Enuntziatuan esaten da, momentu honetan, aita batek bere semiak daukon adinaren irukoitza daukola. Eta esaten dau, 14 urte barru, aitak eukiko dituela, semiak eukiko duen adinaren bikoitza. Edaden inguruko buruketak normalean egiten dira olako tablatxo bateaz normalean, dira gomendagarria. Eta alde batetik hasten gara. Gaur egun, eta segun zer dan eskatzen dana, ba horrari ditzen zagu ekiz, eta arun, semiak badauko ekiz urtea, aitak iruko itza dauko, nes ba, iru ekiz dauko, eta arun, hauei gehitu edo kendu segun orain dela 15 urte edo 10 urte barru dan, kanaz, 14 urte barru, ba, aita guiko dau, gaur badauko iru ekiz, izango ditu, iru ekiz gehi 14, eta semiak ekiz gehi 14. Eta horrein izaten digute, 14 urte barru, aitak, dauko, semia, den, bikoitza. Gogoratu, den hori bider izaten da. Eta hemen daukagu, ebatzi behar dugun ekuazioa. Bitartzen dugu hau, bi ekiz eta bi bider 14 eta 8, orain, lehenengo mailako ekuazio bat denez, ekizak alde batera, zenbakiak bestera. Eta garatzen da, iru ekizken bi ekiz da ekiz, eta 28 ken 14, 14. Beraz, ekiza 14 da. Ekiza izan da, gaur semiak daukon adina. Bueno, ba, semiak badauko 14 urte, aitak iru bider 14 daukonez, ba, 42 urte ditu.